Bueno, Alabedi irratiak 40 urte betetzen ditu aurten, eta horren arira elkarrizketak ari gara egiten irratsaio zahar eta berriei, eta hau da, ari horretan egingo dugun bigarren elkarrizketa, eta horretarako hemen ditugu gaur, Babazorra irratsaioko kideak. Maier Maili, barkatu Garazi, eta Irati. Lehenengo edizioa da Babazorra programa egiten duzuena, baina ez da egiten duzuen lehenengo irratsaioa, kontatuko diguzu gero gehiago horri buruz. Eta Babazorra saioan, aktualitateko gaiak lantzen dituzue, eguneroko tasunekoak, zuen iritziak ematen dituzue, impresioak eta bar, eta asko humoretik egiten duzu, ezta? Baina nola definituko zenukete zuek irratsaioa edo nola azalduko zenukete zerren, zuen hitzetan? Nahiko sinbergüenza. Egia esan da, bai. Bai, pixka bat egiteagatik egiten dugun zerbait, baina, bai, ez dakit. Bai. Gu egongo bagina bezala hitz egiten normal, baina, grabatzen. Gure arteko konbertsazio bat izango balitz bezala kafetegi batean. Osea, ez da serio, bueno, ez da asmoa bintzat. Baina zerbait prestatzen duzu, ez da? Ez da, edo dena da improviso. Bai, ez, bai. Anabasa ematen du, baina bai, gure anabasaren barruan aurkitzen dugu gure ordena baitere. Osa, nahiko egituruta daude programak, eta gero ematen du, gu kafetegi batan gaudera hitz egiten, baina azkenean, bai, dira prestatzen ditugun gaiak, eta lantzen ditugun gaiak. Osea, atzean zerbait pentsatuta dago. Interes batetik abiatzen ez, gai horiek aukeratzeko posaukazen kriterioa edo. Hori zuk esan duzuna, humoretik abiatzen gara, baina azkenean gure helburua da baita ere gazteon gaia jorratzea, baina ikuspuntu humoretsu horretatik baita. Esan dut lehen, orain egiten duzue Babazorra, baina lehen beste irratsaio bat izan duten zuetako batzuk ez guztiok. Nola izan da hemen, nola hasi zineten irratia egita pentsatzen, nola aldatu duzue irratsaio berrinetara, zein izan da pixka eduki duzuen ibilbidea? Gu hasi ginen duela, lehenengo batxirroan denean egiten programak bideo batzuk institutoan. Eta ziren nahiko, en plan, kutrongoz. Eta gero, lehen gurtean, lehen enekorekin egiten genuen programa, eta atera zitzaion, ezagutzen zuen irratiko norbait, eta eskaini zioten programa bat egitea, edo proposatu zioten. Eta gu esango nuen, por supuesto, baietz. Porque lo de editar bideos, zitzaigun onden baiet. Baina, hasiera polita izan zen, baitere institutuan oso gustora geunden, irakasleen laguntza jaso genuen, pila bat, eta motivazioz bete eta etorri ginen irratira, gauza polita egitera, baina pare bat urte edo urte terdi ondoren kontaratu ginen interes hori galdu genuela, ez da, osea, zen programa bat institutura bideratuta, askoz akademikoagoa. Orduan, erabaki genuen hemen ostegun batean guztia aldatzea. Ostegun batean. Bai. Bai, pixkatzen baita, enekorentzat, en plan, eneko kazetaritza egin naizunez, baita zen berentzat tresna bat bezala, baina guri realmente horrelako programa bat egitea, berdin zitzaigun, eta guk beste leku batetik nahi genuen enfokatu. Bai, esan ondo etorri zitzaigun lehenengo pausu bezala igual irratiko kontuak eta ikasteko, baina gero ja bai, gure proiektua, osea, beste bat zen, eta igual da, antzekoagoa da, Babazorraren ingurulan. Eta nola aukeratu zen duten Babazorra izena, zer esan nahi du? Egin genuen broma, zein izango zen gure drag queen izenak, eta adibidez aukeratu genuen Babazorra izango zela oso ona, eta bromarekin esan genuen, jartzen diogu, eta listo. Gainera, biltzen du asko, zer nahi dugun, en plan, arabarrak, baina un poco de chorrada. Bai. Eta esan genuen Babazorro ez, Babazorra. Bai. Bale, eta egin zen duten saltoa bideotik irratira, baina ala ere orain irratia egiten duzunetan, mantentzen duzu, pantalla erabiltzen duzu, ez da, zaudete sare sozialetan, zaudete Instagramen, bideo motzak igotzen dituzue. Zer uste duzue ematen diola pantalla erabiltzenek irratiari? Edo ze hartu eman dago? Bai, osea, aldaketa nagusia berbetan programatik Babazorra programara izan zen, baitare apustu egin genuela sare sozialei garrantzia emateari. Ta guk uste dugulako azkenean gazteak baitere konektatu behar ditugula irratira, eta modu oso ona dela sare sozialak erabiltzea. Azkenean, kriston aldaketa egonda baitere izan dugun puntxan, edo lortu ditugun entzulen partetik, eta hori izan da sare sozialei esker. Bai. Azkenean baliagarria da gure publikoarekin konektatzeko beste modu batera baita, ere hurbilago batean, eta baita guri aurpegia jarriz, gu ezagutuz igual ahotsan orena den, egun orgaren tipo fizikoki horrela, eta hori balio du hurbiltasun hori lortzeko. Eta argi dagoela azkenan gure generazioak erabiltzen duena sare sozialak direla, eta hor mugitu behar ginela nolabait
nun baitera iristeko. Porque bestela gure generazioak ingutxinez zailagoa da jende horren gana iristea. Eta bitere, aukera oso ona izan da, programako zati, ez dakit, esanguratsuenak hartzeko eta gero sarezialeta igotzeko eta eukitzeko nola jendea erakartzeko modu bat baitere, ateratzea. Ez momentu divertigarrienak azkenean. Gero, generazio aldaketa bat orduan egonda, ez, irratiaren barruan, eta diesberdina dira, bueno, lehen egiten ziren irratsaioak edo jende helduagoak egiten dituenak, eta gazte jendak egiten dituenak. Uste duzu horrek, igual podcastaren agerpenarekin zer ikusia du dela, batzuk esaten dute irratia hilko dela eta podcasta izango dela etorriko dena, baina zuek hemen zaudete irratia egiten. Bai, osea, jende askok esan du gu podcast bat garela, baina gu irratsaioa garela beti esaten dugu, eta irratia, ez dakit, jarraitu behar duela uste dugu noski horregatik gaude hemen, baina baita ere, aprobetxatzea podcastak izan duten, sare sozialak izan duten garrantzi horretaz, irratsaioari baita ere indarra emateko osaukera ona iruditu zaigu, eta horregatik egiten dugu proiektu hau azkenean. Azkenean, osea, normala dela baita podcastek eukitzea orain garrantzi edo leku handiagoa, azkenean telebistarekin berdinak gertatu delako eta delako zerbait ikusi dezakezuna, entzun dezakezuna nahi duzunean, baina lare guk irratian jarraitzea eta irratitik entzutea ere gustatzen zaigu hori espultatzea bezala, porque azkenean ezakit beste modu batekoa da irratia eta podcast bat azkenean. Zuen referenteak esango zenukete gehiago direla irratikoak, podcastak, zein izan dira? Ze referente dituzue horrela? Egia esan da, nik uste babazorra egiteko gure referenteak direla gehiago podcastekoak edo sare sozialetakoak. Baina berbetan programatik ja geneunkalako irratiko base bat. Orduan irrati base hori hartuz, eta gero sare sozialekin, eta podcast kultura horrekin nahaztuz, atera da proiektu hau. Bai, porque hori, berbetanekin asko behiratzen genion, enekok sobre todo, ez dakit, aktualitate irratsaioei eta nola egiten ziren eta horrela, bueno, gero egiten genuela nahi genuena. Baina, eta gero guk hori hartu dugu, eta hori bai, nahaztu dugu beste referente batzuekin. San nahaztu, hori da, irrati programa oiko bat aktualitatez deitze egiten duena, gaur egungo podcast estilo horrekin, umoreare igual horti dator, gehiago egiten duzen umore mota, sare sozialetako umorea. Eta esaten, komentatzen zen duten beste gauza bada, irratsaio berri honek babazorrak eman dizuela aukera, asko konektatzeko entzuleekin, ez? Eta feedbacka zela bilatzen zen duten gauza bat, lortzeko, hartu eman entzuleekin, eta nolakoa da harreman hori entzuleekin. Jo, gauza oso berria izan da, osea, hasi genuen babazorra kontua Instagram eta TikToken, flipatuta geratu gonden, azkenean, pila bat jende ez genuen ezagutzen hasi zen gure programa jarraitzen, eta feedback hori jasotzen dugu, eta jaso genuen hasieratik. Eta hori berretan programan jasotzen ez genuen zerbait zen, eta orduan orain gaude askoz gustora baita ere entzuleekin azkenean. Bai, bueno, gainera egiten ditugu kontsultorioak programa guztietan orduan, botatzen ditugu alderak Instagrametik eta pila bat jente erantzuten ditu eta horrela eta da superona. Ez que lan urtean saiatzen ginen, baina asmatzen dituen guk, kontsultatzen, resultatu ti mismo. Nire zatia zen nire bizitza kontatzea. Maierren kontsultorioa nire bizitza. Y esto se lo dena como, bai, ez dakiz te contabas una historia. Estaba bien, Claro. Eta nolakok izaten dira kontsultorioak, ze gauza klase galdetzen ditu jendeak. Ez que, claro, ikusi dugu garrantzitsua dela galdetzea gauza motz eta errazak. Porque bestela jendeari pereza ematen dio erantzutea. Bai, osea, galderak izaten dira igual, zein da zure Euskal Herriko famaturi gustukoena, eta pues, izen bat esate asko zerrexagoa da galdetza, baino zer kontatu historio bat, anekdota bat. Zer iritzi daukazu sobre la guerra de... Pues ez dizuko, porque berdin dira. Orduan, bai, pues, izen bat esate edo zerrenda bat egitea errexagoa da, eta baliogarrien hori da, bentsat, gaur egun balio dugunak. Eta jendeak pentsatzen ditu gauzak, en plan... divertigarriak, ateratzen ditu gauzak gure zizizkunak okurrituko. Eta askotan humoretik ere erantzuten dute orduan, pues, baita, ondo, eta datorkigu hori gure baita. Zer da zuentzat horrela igual pertsonarki aportatu dizuena irratsaio egiteak, zer ikasi duzue, zer da horrela gustatu zaizuen esperientziaren momenturen bat, zer esango zenukete? Nik uste aporte nagusia izan dela, hasieratik institutuan programarekin hasi ginenetik helburu berdina, no? Edo nahi berdina. Izan zela proiektu artistiko bat aurrera eramatea. Guazkenean gauden lehenengo batxin da epoka nahiko akademikoa.
eta zaude denbora guztian bakarrik ikasi, eta izan zen nola, batu ginen, eta zerbait eraman behar dugu aurrera. Osea, izan zen, lehenengo ideia izan zen, ez dakit, bideoprograma bat egitea, edo revista bat egitea, berdin zen gure irudimena edo gure kreatiboak izateko nahi hori zerbait proiektu artistiko batean plasmatzea. Orduan orain, irratsaio egiten badugu ere, baitere egiten ditugu sare sozialetan bideoak, osea, audiovisualak bidere maite ditugu guztiok, eta diseinua, osea, da, pizkat, nahi artistiko hori proiektu batean plasmatzea. Irratsaio batean edo bideoetan edo bai. Bai, baita pixkat kontatzeko dituzun gauzaiek leku bat eukitzea hori kontatzeko eta nun baitera iristeko eta ez geratzeko bakarrik lehen esan dugu honez, kafetegiko mai batean geratu beharrean beste nun baitera iritsi izateko. Eta baitere ematen du 16 urtekin ez egin guztiekin. Eta ez dela adina o azteko edo igual ez daukazula ideiarik edo laguntzarik aurrera eramateko, eta baitere da nola simbolo bat baitere nerabeok egin ditzakegula gauzak baitere, eta aurrera eman ditugula gauza politak gure ideiekin, osea, gure ideia izan delako lehenengo momentutik, eta gure burutik atera diren gauzak, bai pilo laguntza jaso dugula beste pertsonengan, baina gurea izan da proiektu hau, eta gurea izango da. Ja, esango zen duke baliabide falta dagoela igual gaztea da nera behazaren den horrelako proiektu bat edo zelako proiektu artistiko bat. Bai, motivazio falta baitere, azkenean denbora guztian esaten digutelako ezin dugula horrela eraman, eta berez baliabideak daude, baina zaiak dira aurkitzen. Bueno, espero dut izango zaretela referente bat gaztetxo nera bentzako. Nos estamos dando hemen como si fuésemos. Batzuentzako gazteizen, igual orain datu zen, masa, alabe dira irratxe. Ez, baina egia da, ez bada polita ikustea neska gazteak egiten horrelako irratxoi bat, osa hartu duzuela espazio bat, zuen kontua kontatzeko, esaten duzen ez, pues espresio artistikorako bide bat ere bai, eta egin daitekela gaztea izan darren, eta baliabideak urriak izan darren. Eta horretaz ari zaretela, aprobetxatuko dut promo pixkat egiteko, ikusi dut poltsoak atera ditu. Diseño gustatzen zaizuela esan duzu. Zuek egin duzu diseinua, ze oso polita. Bai. Sin saber utilizar Photoshop, baina nire behatz magikoarekin. Aprobetxatu nahi duzu promo pixka bat egiteko orain, salgai daukazue, materiala. Bai, 7 uran saltzen ditugu. Instagramatik edo kontaktatu dezakezue, eta ja, pues, bizumaketan tolatuko ditugu. Dira superpolita. Bai, egia da. Eta, daude hori, Instagramen argazkia dago, eta pues, nahi baituzue. Eta horrela, nola da, apoiatzen gaituzue, lan asko daukagolako, orduan, diru pixka bat atera dezakegu. Bai. Zaila da, horrelako proiektu korrelamatea. Fotokopiak oso garesti daude. Bueno, nire partetik, azken galdera bat da, nahi baduzu banan erantzun nahi baduzu en ekipo. Nola ikusten duzu zuen burua hemendik aurrera proiektu honekin? Ikusten duzu jarraitzen denbora luzerako, uste duzu aldatuko dela, edo zer nahiko zenukete egin, igual uste duzu zuen beste artistiko, kulturala kanalizatzeko beste bide bat hartuko duzuela, edo honekin jarraitu nahi duzu. Nik uste dut orain hasi garela, eta oraindik gauza asko ditugula kontatzeko, eta oraindik badaukagula denbora aurretik, eta egingo dugula, jarraituko dugula honekin. Baina, ez dakagu mugari jarrita eta ez dakigu non bukatuko dugu, baina nik uste dut printzipioz jarraituko dugula luzean. Bai, eta orain motivazioa daukagula baita. Bai. Osa, momentu horretan honetan nik uste daukagula jarraitzeko gogo hori eta denbora eskaintzeko. Eski paradia betetan asko aldatu da. Nik uste aurreko programarekin esan genuela, aurten eta listo igual, edo aldatzen dugu, edo hemen geratuko da. Eta orain dagoagu kristu motivazioa bai entzulei esker, proiektu berriei esker, poltsak ateratzea txorra bat dirudi, baina da nola gauza berriak ateratzea eta gure proiektu handitzea baitere, eta gauza polita da. Bai, azkenean, orain nik uste dut daukagula motivazioa luzerako, eta momentu bat heltzen bada, pues ja ikusiko dugu zer egin, zerbait aldatza edo jarraitza, baina oraindik berez, gaude super gustora. Guazten naiz. Zakit, mezuren bat luzatu nahi badia zuen zulei, edo, orain? Entzun gure programa. Mesedez. Gara oso neskam jatorrak eta arabarrak, que no hay mucho hortik. Dode programa asko gaztenak, baina denak gipuzkoarrenak. Hori da. Zerrutan ematen da, noiz ematen da? Larumatetan 11etan. Larumatetan 11etatik 12etara, okerraz banago, Babazorra, Alabedi irratian, sare sozialetan ere jarraitzeko, TikToken inkluso. Eskerrik asko neskak etortzagatik, entzungo zaituztegu uinetan. Zuri.